Bi Xabi hor mazabal. A ver. Eske. Eske ja imaginatzen naiz. Fua. Lantaldean ezin da lagunik uki. Zu zara bietan, eske dira, hain desberdinak dira bi Xabi hauek. Jarri zadan hemen. Eta ikusiko ditugun. Bai, hortxe. Xabi bat, eta Xabi bi. Hemen egonda 10 urteren buruan, bilakaera bat, biztan dena. Hau da, goatzen naiz, nire urte betez ezalako, Atletikek Superkopa irabazizunean, eta badakit editoria kontrolean kejatu zala nire arropangatik. Aipa! Osea, zure urte betetze egunean, alkandorarik ez zizuten oparitu, zeneukana eraman zenuen, ez da? Ez, hemen arropa jartzen dizue bakarrik aurkezlea zarenean, eta bat, kanpora zoazenean ez. Akin korresponda. Dago kionari. Nik posti nago. Claro, eta orduan, zu korresponsala bazara, izan Parisen edo Lezaman, zu joan behar duzu etxetik, guapo edo jantzita. Nik genuen espero, Lezamara joate egun hartan, nintzen bekaduna, momentu horretan, tokatu intzaiten eta... Zenbat urte betetzen dituen egun honetan, badakizu? 2015ean uste duzala, 22. Aldiz, beste Xabi, ja. Frantsesa. Beste Xabi, Xabi Parisien. Zesa. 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 Francesa. Esan dut, estetikoki ere izan duzu, ja, beste... Claro, horri da, platotik ateata, Ah. eta orduan jendeak nauka era batean. Ja, kao, zuk ja, probatu duzu Miramongo jantzitegia, edo kasu honetan Bilboko albistegietako jantzitegia, eta boa, trajez, ibiltzea zer da. Nahiko txukun ikusten nire buru. Ja. Eta gero ikusleantzat ere, ezin da pasa trajetik berriz ere ontara, ez? Ja. Nere izaeran parte da, hau, baita ere. Zuzara gehiago Lezama, ez da Paris baino. Naiz dena, Ja. zergatik murriztu Ba, ez. izaera leku bakar batera, Nik ez dut zer murriztu. Naiz dena, baina, bai, txokatu iten du. Eta badaukat... Hau? Una! Oe, ez, oe, arrapabit, lehen esan dik, a quien corresponda, eta bea, korresponsaldek, karo. Oe, esan dik. Oe. Ona. Bueno, gehituko dut ekuazioan, hirugarren Xabi bat, A ver. hau ere zuzara, baina, Xabi. Hori da hori, planta, eta hori da hori, zubi baten gainean jesarririk egoten jakitea. Bai, ez da. Telebistak utzitako trajeakin, Ara, dago kionari, berriz ere, eh? Berriz ere, nik uste aldea da hola. Merezi dula inbertsio bat egitean Ja. ere buruan, ez? Hori da, 2024ko hauteskunde legislatiboak platoan egon eta Frantzian ziren. Eta hauteskundeak urritzera joan ginen. Eta hor pausa baten, produkterak ateatako argazkia. Bale, osa hor lanean ari zinen, ez? Horregatik daramazu pixka Nik lanean. teleberri iten nun eta ari izan gaur eguneko aurkezlea grabatzen. Eta orduan nizai, Bale. eguzkitan eta guztua. Eta esan zenuen, honela jantzita, Parisen, atera daigun erretratu bat. Massimo Dutti! Massimo, ala! Etxe honek? Ez ala. Bai. Traje hori ez da kaskarra, Uste dut hau ere dela Massimo Dutti. Uste.